Solo frente que te sonen aquí. Eta gero... Solo dago eta esko tortu zinen, demaz, bat, zer zeta, nire nire gure pire bebai, bate bihotxa, beste ingaztaie, fabelixak, pasau zin, akordetan ez nire makago zelaten. Arratixetik, burru dixek karga hau hemen, handera gantxieko klasera, emango, kolpeta luzia ez da, edade kontra. Ai, esan tiztizi, zer zer ikastrate. Elixan sartu zizuela beba, nian nengo nartan. Baina domekago zintxea torten zen. Gero, ba, mesientzun, bazkaldu, atzaldien, dotrinien, eta dotrinietik urten ikun, ba, nire merizitatxu hartu dute. Atzagora. Egu baten nam hiltzenako, jo. Hemen urrogoko, txingu zu edo, netxeko gandra zarbazan da. Ni harun milioen da, honut. Eta baso izu mio, eta bai, baina bai kontestak badore bineuken negarra egon zen. Da, klaro. Sentimentu, ni hona etorri jemeri zegoen, edoan, da, ara gomitzen. Da, hori txai ba urtien, neban urte osue. Da, Luzien etxabai, txai atorten zen ba, domeretan. Baina ez da lan, garrasen zen, lehen behukibe. Da, guk ordu nien problemi, garrasen zen, gure behukibe, gutzutu, gure magizatu. Gure zelestak egitzen, Odozte piruk egitzen zuen, da, kordara tezeti zetzela, garaeko bentanaan, onda tostanu. Zirutzen da baskon zen, errefugioa. Da gurin behar, da ba gurin zatotzen. Eta gurin eba, ni neukentia bat, nire amazutako iberren. Da, haren ingurutik dorzen, bata karrazeru zen. Besti be, lehen dizendeko karrazeru zen bat. Da, beste haren ezagun batzuketa. Ba, ez da nimizima famezioa. Da, gizona berez, horre, berzialetek nurek zen ba. Ez da gizien jarratxeko. El estino, ezin dizu zen. Bueno, manila. Da, akordetan azalean magizatu da. Azkatz betek eta, antrop bihurtute ba, moro gutu zen. Bai, bai. Eta azkala berratan, bide guzela teina. ¿Qué pasa? Suelte la palabra. Nada. Ver, mirar. Así. Muy bueno, solo tú. Ver, mirar. Ahora me hace la de la gente esa mañana. Muy bueno, está exacto. Bueno, me... Va, pero no quiero salar. Y yo y ese rey se ni yo. Y no van a su. Hoy. No me falta mi loro que no haga ahí. O sea, no, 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 Zolta gogeta. Moro ma pegurenen, bihurra bai, bastan ditu. Baina, da, basura guten zen arrazi zaintza be, eta urtenen bihar, unbi zaintzakun, baina, ne bihukinu ganan, moro, alakun behitzen. Alukinu ganan da, alama, da ba bihar gogotxu izan, nini gul ustaman dritzu zarazan da, hau unbi zaintzator zen orta bat izatzen, baina, bai, abe pasau. Da hoxe jaime tamainua. Artuen. Artuen, parrilean prezipini azpixen, da ebai artuen, da adipini, puzlekotetotzen, da.